Negu mugitua dugu Euskal Herrian. Astebete eskaz da, gure bizitza duinen aldeko aldarria lau asteetara zabaldu genuela gure herrietako kaleetan. Gaurkoan, mobilizazio sozial jarritzeko, beste hilaldi bat egin nahi dugu Lasarteko plaza honetatik. Hemendik kilometro gutxira eraiki duten erraustegia martxoaren 3an jarriko dute martxan. Gipuzkoarrok urteak daramatzagu makroproiektu honen zentzugabeko borrokan argi adierazi. Gipuzkoarrok urteak daramatzagu makroproiektu zentzugabe honen aurkako borrokan, eta argi adierazi nahi dugu ez dugula etxiko eta borroka. Erraustegia egungo sistema kapitalista heteropatriarkalaren ikono bat gehiago da. Gutxi batzuen etekin ekonomikoa jartzen duena gu guztion bizitzen gainetik. Bulego ilunetan itxi eta jatetxe garestieta ospatutako tratu milioidunak dira haien boterearen berme eta xede nagusia. Argi dago, erraustegiak ez diola herritarron interesei erantzungo, gutxi batzuen poltsikoen mesedei baizik. Berriro ere, poltsikoak diru ustelez beteko dituzte erraustegia beharrezkoa dela diotenek, naiz eta ongi dakiten gizartearen kalterako proiektua dela. Hau da EAJak PSE laguntzarekin zabaldu nahi duen eredua Gipuzkoan zein Euskal Herri osoan. Konstruktora eta lagunekin hitzarmenak egin eta poltsikoak diruz betetzea ahalbidetuko diena. Erraustegia herritarron hitzari entzungor egin eta guztiok herietzara kondenatuko gaituen proiektu bat da. Herritarren hitza alde batera utzi eta haien interes pribatuen aldeko apostua egin du beste behin ere EAJ. Hau baita beraien ustez herriaren alde lan egitea. Baina urte guzti hauetan, herri mugimendua bultzatutako lanketekin argi geratu da. Gipuzkoako herritarrok ez dugula proiektu txikitzaile honen aldeko aposturik egiten. Argiago esan da, ez dugu horrelako proiektu txikitzailerik gure herrian nahi. Egungo testu inguruan gainera, larrialdi klimatikoaren gaiak zentralitatea hartu eta eztabaida politiko eta mediatikoaren erdigune bilakatu denean, are eta ulergaitzagoa da proiektu hau irekitzeko urratsa ematea. Aldaketa klimatikoa denok interpelatzen gaituen errealitate bat da. Mundu mailako olatu sozial erraldoia pizteko gaitasuna izan duen gaia, hain zuzen. Eta Euskal Herrira ere iritsi dena. Egoera honen aurrean, agente politiko eta botere faktikoek kapitalismo berdearekin erantzun dute. Haien aurpegia garbitu nahian. Inolako aldaketa suposatzen ez duten azaleko adierazpenak eginez. Eta hazkunde ekonomiko eta negoziorako aukera berriak irekiz. Baina gu ez gaituzte engainatuko. Alferrikako azpiegitura kutsakor eta garestiak eraikitzeari utzi eta beste bizimodu baten aldeko apostua egin beharra dago. Gu guztion bizitza erdigunean jarriz eta ez gutxi batzuen etekin ekonomikoa. Beraz, gazteok argi dugu. Herriaren aurkako iruzurrik ez dugu onartuko. Merkatua eta interes pribatuak lehenesten dituen ereduaren aurrean, bizitzaren aldeko apostua egingo dugu. Gure hitza entzun dadin, otsailaren 27an, goizean, ikasle mobilizazioa izango dugu Donostian. 12etan hasita, Gipuzkoa plazatik. Eta arratsaldean, gazte mobilizazioa burutuko dugu Lasarten, 7etan, plaza honetatik hasita. Azkenik, agerraldi hau ere baliatu nahi dugu, Larreko Mahaiak otsailaren 29an antolatu duen herrialde mailako mobilizazioari gure atxikimendua eman eta euskal gazteriari ere bertan parte hartzera deitzeko. Ez dugu onartzen ustelkeriarik. Ez dugu onartzen gure lurrarekin eta osasunarekin jolasterik. Ez dugu onartzen zuen poltsikoak betetzeko proiektu txikitzaileak eraikitzea. Ustelen legea errautsa, eta kea besterik ez delako guk bizitzak erdigunean jartzera goaz. Euskal Gazteria aurrera!